eskualdeko egunkari errepublikar handienaren ostoetan horoskopoa bilatzen nuela, lankide bere kalbarioaren azaltzen entzuten nuen, oilo koloka baten giza, Espainia txukunki plegatuz. Eskerrak hiru hilabeten buruan handik itzultzea lortu nuela. Ezkondua nintzen jadanik. Senarra edateari eman zen enartean. Aurrarekin bakarrik gelditzen nintzen apartamentuan. Ene aita eta hemen esku ukaldia ukan ez banu, ez dakin non nintzakeen gaur egun. Hala ere, noizbehinka, temesta pastilla bat zintxurreratzen dut oraino zainean lasaitzeko. Senargaiaren aiduru nagoela adibidez. Ez nion komentario zehatzik egin. Egunkariaren lehen palman, edatzen zen oial zuriz, estali gorpuarin itxurari ondar somotua botaz. Maitik, altzatu zen, emazte prestuaren antzera kafekikarak garbitu zituen. Miraiaren atzinean, mateletan errautz pizka bat pausatu zuen, urgullu ontzi eta satisfoz. Lanetik landa, igartzen zidan, goiza lizatzen pasatuko dut, taietupean. Ez du sinesten emazte baten betekizun bakarra lizatzea eta jateko prestatzea denik, marmaratu nuen enekiko, lankidea elkor geratuko zelako esperantzan. Hauteman ninduen zorigaitzez, eta larderiaz bete ahotsa zerran. Amatasunaren bidearen ongi konplitzea da, ene biziko helburu nagusia, besterik ez. Zuk nahi duzuna egiten dozu, eki, goizetan daramakizun atorra zimurtuak ikusiz, ez duzu lizaburdina anitz igatzen.